Elkarretaratzea deitu dute gaur Barakaldoko gizarte ekintza sailaren aurrean udal politiken murrizketak salatzeko. AIS Grupek egindako ikerketa baten arabera, pobrezia indizeak 5 puntuko gorakada izan du Barakaldon azken 6 urteetan, eta Barakaldo da Euskal Autonomia Erkidegoan pobrezia indizerik altuena duen bigarren herria. Elkarretaratzea deitu dute gaur Barakaldoko gizarte ekintza sailaren aurrean, udal politiken murrizketak salatzeko. AIS Grupek egindako ikerketa baten arabera, pobrezia indizeak 5% gorakada izan du Barakaldon azken 6 urteetan, eta Barakaldo da Euskal Autonomia Erkidegoko pobrezia indizerik altuena duen bigarren herria. Herritarren 15,3% txirotasun egoera larrian bizi da. Berriotxoak plataformaren arabera, Barakaldon ematen ari den pobreziaren gorakada ez da kasualitatea. Udal zerbitzuetara eskainitako baliabideen murrizketaren ondorioa baizik. Plataformak jakinarazi du murrizketa horiek PNV-PSOE udal aliantzak eragin dituela. Gizarte laguntzak otsailean eskaintzen hasi ziren, Eusko Jaurlaritzak esleitutako aurrekontuaren bitartez, eta apirilara bitartean jaso zituzten familiek laguntzok. Apiriletik aurrera aldiz, udalaren eskuetan geratu zen 960.000 euroko aurrekontua, eta 4 hilabete beranduago hasi ziren laguntzak eskaintzen. Apirila eta abuztuaren 11 bitartean ez zen larrialdi sozialeko laguntzarik eskaini.